Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur ekartzen dizuet pertsona ikaragarri baten istorioa. Ba al dakizue zein izan zen munduko lehen emakumea 14.000 igotzen? Ba bai, Edurne Pasaban. Nola lortu zuen? Ikaragarria izan zen, entzun. Edurne Pasaban 1973an jaio zen, Euskal Herrian, Tolosan. Ez da soilik kirolaria, baizik eta inspirazio iturria ere. 2001an bere bidaia hasi zen, eta 2010an, 10 urte geroago, lortu zuen. Munduko 14 gailur altuenak igo zituen. Urte horietan hainbat zailtasun izan zituen, lesioak, nekea, hotsa, baina hala eta guztiz ere arrakastasunez lortu zuen. Adibidez, Anapornan hilzorian egon zen, baina Edurnek gogorrago eutsi zion. Edurne Pasabanek mundu mailan ospe handia dauka. Noski mendizaleen artean erregina da. Edurne Pasabanen historiatik hainbat gauza atera ditugu. Benetako arrakasta ez da soilik helmugara iristea, baizik eta bidean topatzen dituzun zailtasun guztiei eta arazo guztiei aurre egitea ere. Bestalde, munduko mendizalerik onenenak asko euskaldunak dira. Esaterako Alex Txikon, Juanito Iarzabal. Egun batean haien istorioak ere ekarriko ditugu. Eta orain galdetzen dizut, zuri mendiak igotzea gustatzen zaizu? Niri behintzat asko gustatzen zait. Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Besarkada bat, eta laster arte!